Grabatzen ari garen unean, gaueko 12 eta 31 minutu diren honetan, bakaikoak eta egigurenek Tafaiako ere eta pilotalekuan jokatu duten, lauterdiko, B-serieko, lauterdiko, txapelketako, amultzoko, bigarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu favorito zen Julen egiguren, baina bakaikoak pronostikoak hautsi ditu 22 eta 16 irabazi ostean. Bakaikoak lehengo astean, Eskirozen aurka irabazi zuen igandean Iruñeko Labrit pilotalekuan 22 eta 11, egigurenek berriz ostiralean Azkoitiako gurea pilotalekuan Senarri irabazi zion, kasu honetan 22 eta 17ko emaitzarekin, honen bestez bi irabazleen arteko norgehiagoka izan da gaurkoa, eta benetan norgehiagoka xelebrea izan da. Norgehiagoka gogorra espero genuen, emaitza estua izango zela ere etzen bat ere harritzekoa izango, baina asko galdu dute biek ala biek, eta horrek benetan harrituta utzi nau gaurko honetan. Hasieran bakaikoa izan da galdu duena, 5 eta huts aurreratu da egiguren, zuzen eta egoki sakatu du, bakaikoak sake bat erantzun gabe utzi du, hori ez da ia esan Joanes bakaikoarengan oso ohikoa, halako sakeak erantzun gabe uztea, gero beste pilotaren bat ere galdu du eta egigurenek zuzen jokatzearekin bakarrik 5 eta huts aurreratzea lortu du. Gerora baina bera izan da okertu dena, Joanes bakaikoak pilota atera du, pilota berria, eta bederatzi eta hutseko partziala egin du, esan oso eroso ikusi dugu pilota horrekin bakaikoa, eta oso deseroso egiguren. Pilota garbia galdu ditu, bakaikoa gainera ez du bereziki ongi sakatu, baina luze sakatu du, eta horrek min handia egin dio egigureni, asko atera behar izan du atzeraka, eta horrek gero aurre aldera egiterakoan eta tantoa jarraitzerako garaian eta gehixeago nekatzen du, eta horretan ederki aritu da bakaikoa, esperientzia handia erakutsi du une horretan, hasiera kaskar horrek ez du kikildu, ez da gutxiagorik ere, ez du dardarrik egin, eta gero buelta emateko gai izan da. 8 eta 9 ere hurbildu da egigure, baina zuzenean berriz ere 12 eta 8 joan da bakaikoa, horrei esan Joanes gehiago izaten ari zen, Julen nahi eta ezin batean ari zen, ez, gaurkoan ez du egunik onena eduki Julenek, abiadurarekin, eta ez du batere baliatzen ikusi aurrean zituen pilotei ere etzien ezer egiten, eta bakaikoari oso eskura uzten zizkien, eta benetan ez du bere eguna izan. Gerora partida aurrera joan denean, 12 eta 8 horren ostean, egigurenek beste buelta bat ere eman du, ez, 17 eta 10 zijoan aurretik bakaikoa, hor jada pentsatzen zen partida utxia zegoela, jokoaren dinamika nola zegoen eta ikusita, baina egigurenek kontua kontu sakearekin asmatu egin du, eta hor 16 eta 17 hurbildu da, esan hor arrisku handian ipini du bakaikoa, eta hori ere bakaikoarentzat kudeatu beharreko egoera bazen, alde handiarekin irabazten joan ostean, hor gainera egiguren beste abiadura sartzen hasi da, hor gaurkoan batez ere deseroso ikusi dugu ezkerrez eta azpiko pilota horiek eramaterakoan, bakaikoak hor min handia egin dio, horrez gain ikuste ere erasan diola sakeak bakaikoak luze egin izanak, bakaikoari ere hasieran kostazaio batez ere zeharka eta jotzen zuenean pilota batzuk txapapera joan zaizkio, gozatu gabeko denak txapapera joan zaizkio, eta 18 eta 16 aurreratu da, eta horre ez dio dardar egin, eta azken zatian oso erabaki hori jokatu du, egigureni ez dio aukerarik abagune garbirik eman, eta ondorioz garaipena eskuratu du bakaikoak, eta honen bestez bigarren puntua lauterdiko B-serie txapelketan, eta iaia sailkapena ziurtatua duela esan dezakegu. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan, agur.